Ba, lehenengo eta bat esan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundiek aurkeztutako aurrekontu proposamenek, baita azken asteotan iragartzen ari diren neurri ezberdinek ere, ba, fiskalitateari dagozkionak, zerga bilketari dagozkionak eta bar, agerian uzten dutela bi eredu ezberdin, oso ezberdin daudela politika egiteko eta instituzioak kudeatzeko. Eskuinaren eredua batetik eta ezkerreko abertzale eta subiranistona bestetik. Alderdi Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalearena alde batetik eta Euskal Herria Bildurena bestetik. Zergatik diogu hau? Ba, diogu hainbat arrazoirengatik. Hiru instituzioek aurkeztutako aurrekontuek eredu hoiek irudikatzeko hainbat zertzelada oso esanguratsu ematen dituzte. Eta zertzela da horietako lehenengoa da, eta baieztatu egiten dugu, eta gainera ba, inolako ba, beldurri gabe horrela delako, ez da, eskuinak ez du ondo kudeatzen. Eta hori ikusi egiten da, aurrekontu hauetan, eta zenbakietan ikusten da, ez du ondo kudeatzen. Zergatik diogu hori? Alderdi Popularrak eta PNV-ek kudeatutako Araba eta Bizkaiko foru aldundien aurrekontuek jeitsiera nabarmenak dauzkate. Aurrekontu orokorrean Araban 6%-ko jeitsiera egonda, Bizkaian 4,3%-ko jeitsiera egonda eta Gipuzkoako foru aldundian 1,6%-ko jeitsiera egonda. Aurrekontu propioan ere diferentziak nabarmena dira. Fiskalitatea atzerakoi bat ezartzea eta aberatsenen mesederako zerga politika ezartzearen ondorioz ikusten dugu diru sarrerak nabarmen murriztu direla bai Araban eta baita Bizkaian ere. Gipuzkoan aldiz, zerga politika aurrerakoia eta progresiboa ezartzen hasi da Bildu dagoenetik gobernuan, gizarte justizian aurrera egiteko modu bezala batez ere, baina horrekin batera ikusten da krisi egoerari aurre egiteko baliabide ekonomiko gehiago izatea ere ba, posible izan dela eta ja zenbakietan hasi garela hori ikusten. Bestetik, esan dezakegu baita ere, ba, eskuinaren lehentasuna ez dala, eta aurrekontu proiektuak ikusita diogu, ez dala egoera honetan, krisi egoeran, herritarren eskubideak defendatzea. Krisialdi ekonomikoak berak eta Madrilen murrizketek eragindako egoera zail eta gogor honetan, murrizketa nabarmenak eman dira gastu sozialean eta zerbitzu publikoetan. Eta arlo horretan ere, Gipuzkoa da gastu sozialari aurrekontuaren portzentaia altuena bideratuko diona. 48,10 bideratuko da, hain zuzen, gastu sozialerako. PNV-ek Bizkaian bideratuko duena baino 3,6% gehiago, eta Alderdi Popularrak Araban bideratuko duena baino 6,10% gehiago. Beste alde batetik, etxe gabetzeen arazo larriari aurre egiteko partida bat izendatu da. Behintzat, kapitulu bat egongo da, eta 1.000 eurorekin eginda izendapen eta aurreikuspen hori Gipuzkoako foru aurrekontuan, eta bien bitartean PNV-ek eta PP-ek ez dute partidarik izendatu, atal horretarako, xentimo bat ere ez dute aurreikusi bederen ba, gai horri begira. Eta ba, gai honi, gai sozialari dagokionez, esan baita ere, mendekotasun legearen osagarria, hor badakizue, ba, jeitsiera nabarmena etorri dela Espainiako Estatuaren aldetik, mendekotasun legea nola guraizeekin ba, erabat moztuta geratu den, eta Gipuzkoa izan da bakarra, herrialde bakarra kasu honetan, Rajoyren murrizketak arlo horretan ba, ezarri ez dituena, eta osagarri hori, mendekotasun legearen osagarria, mantentzeko diru bat bideratu dena. Eta orduan, ba, ekidin eginda, ba, galera hori egotea justu kapitulo sensibleena izan daiteken horretan, ez da, mendekotasuna duten pertsonen kapituluan. Amaitzeko deialdi bat eta Euskal Herria Bilduren posizioa gai honen inguruan. Batetik, krisi egoera honetan ezinbestekoa dela uste dugu sistema publikoa indartzea eta aurrekontuak handitzea horretara begira eta murriztu behar dela, baina privilegioetan murriztu behar dela.
Bestetik, PNV eta PP-ri dei argi bat egin nahi diegu, herritarrengan kokatu dezatela lehentasuna, herritarren eskubideen eta ongizatearen bermea izan daitezela instituzioak, eta ez ordea, orain artean bezala eskuinak gobernatzen dituen instituzioetan espekulatzaile, fortuna handi edota eraikuntza enpresentzako berme. Instituzioak ez dira hori izan behar, baizik eta herritar guztientzako eskubideen bermatzaile. Eta azkenik akordioetarako prestutasun osoa daukagula, berriro ere berretsi, Euskal Herria Bilduren filosofia hori da, baina argi utzita beti ere akordio horiek edukien baitan egingo liratekela. Elkarrizketak eta akordioak edukien baitan, eta inolako kromo trukaketarik ez dugu onartuko ez orain eta ez da gerora ere.